ere ezin izan izan bigarren jardunaldian, 14-100eko. Hor izan zarete, baina zer gertatu da, zein balorazio egiten duzu bigarren jardunaldi honena? Nik uste dut orokorren balorazio oso positiboa. Bi gandetan ateagea inorra etzun kalortatik, nahiz eta asko esatean lehenengo inorkeztu lan nahi, baina bueno, bai aurrekon da baita gaurko salida, gero tanda asko luzatzea, haize aldatutea, baina bueno, ekiponek guken arte borrokatu du, atzetik aurreako estropa egin dugu, 6 segundu honge atzetik handa hor txeritxe gabe baiekin, da nik uste dut erakutsi dut zer dan arraun, pentsatez zuen hilda ginala, baina psikologikoki gure bat esintitzea. Errenta hori janda, bigarren luzean, pentsa daiteke que bandera ere gertu egon zitekeela gauzak hobeto egin izan balia lehendabiziko luzean, ez dakit zenbait nola zindu zuen. Ni guztete, lehenengo luzean gauzak ondo indiala, txukun indiala, bagenek egun behaiek, kale bizkorra guazok betela ateatzeko, kontua aguantatzea zen, ustez, alik eta gehien aguantatzea zen atu gala, eta txukun indiago arrauna. Akatxeak, babiar lasaitasun gehiago egin igual analizatuko ditu, baina honek ustez, orokorren ustan estropa indiola. Badiru dia aurten Orio gainditzea ezinezkoa zela, kenduta txapelketa edo egon diren gauza puntualak, aurten nahi baina ezin. Bai, nahi baina ezin, baina taldea ez da inoiz bera jetxik, nik uste duela jabetanak azkentzat jotzen ziguela, taldeak kriston salto eman du, psikologikoki asko indartu gara, eta hortxe da erantzuna azkenen, nik uste kontxa bikaimatik dela, ezin izan da, pena azken emaitzago, baina bueno, aurretik esan bezala gu psikologikoki irabazte sentitze gara, da gustatuko litzai guke ba, gure kondiziona berbea jekzen gozuen. Presidenteak azpimarratu digu guri, bigarren egiteak ere bere balioa duela, ia dena irabazita, badirudi bigarren galitzea, sekulako galera dela, baina hori ere baloratu beharko da. Bai, nik ustez, baloratzeko gauz dela, hasieran, garaipenak lortzez ganitunen, bastante etorri ginen beha, psikologikoki, azkenen dana irabaztetik dan, gorra eta bigarren postu hori eukitza, baina, bakigu beste batzuk nahiagoko zuela gure lekune otea, da azkenen bi urtez jarraian, kontxako bandera tirazteko aukerakin egotea, gutxin eskutan dago, da beste askori ere gustatuko litzai, okay? Orduan nik ustez, hau baloratu behar deula, hau landu, eta honek indarra ematen gurren urtzenako. Normalean atxena dator orain, baina seguru nago, zuek dagoeneko, datorren demoraldiari begira, jarita egon gozaitela, ozka egiteko eta aurten atera ez dena lortzeko. Bai, atxena bai, baina, esan bezala, nila taldea oso ez dakit jokaera positibo dator azken txampa honta, txampa hori jarraitzeko goa dago, da pixka deskonektatu, baina hurren urteko helburuk aztu gabe, da hurren urten berriz de 100-100 ematen saiatuko geha daukeun blokea mantentzen, latza dalako. Arrotasuma da ekipo honekin arraun aitea, nik beti esan dut, nik uste arraunen ez dala inoiz olako talde potentik pasa, da ondaz disfrutatzen jarraitza esperetan.